Oro har, sozialdemokraziak politika ekonomiko hedakorren aldeko jarrera hartu du azken hamarkadetan, bai zergen arloan, bai diru politikan. Askotan, jarrera hori keynesianismoarekin lotu izan da, baina modu simplifikatuan, izan ere, Keynesen planteamenduak konplexuagoak ziren. Politika hedatzaileak krisiuneetan proposatzen zituen, baina edapen garaietan politika murriztaileak ere beharrezkotzat jotzen zituen. Gainera, krisiari aurre egiteko estrategiak ez ziren soilik gastu publikoa handitzea. Zergak murriztea ere jarduera ekonomikoa suspertzeko tresna zen. Horregatik, batzuentzat, azken urteetako politika batzuk, keynesiartzat, jo izan dira, naiz eta sozialdemokraziatik kanpo aplikatu. Sozialdemokraziak politika ekonomiko zehatzak aukeratu ditzake eta aukeratu behar ditu, testuinguruaren arabera. Baina beti prest egon behar du politika horiek aldatzeko, baldin eta soldatapeko langileen interesetarako egokienak ez badira. Izan ere, hori da sozialdemokraziaren helburu nagusia, logikoa da, gastu publiko txikietatik abiatuta, sozialdemokraziak gastua handitzearen alde egitea, alderdi kontserbadoreen aurrean. Baina horrek ezin du helburu nagusi bat estali, produkzio jarduera dinamizatzea. Arazoa sortzen da sozialdemokraziak produkzio eredu propio baten aldeko apustua egiten ez duenean, eta ekonomia enpresa talde handien esku uzten duenean, gastu publikoaren defendatzaile utz bihurtuz. Epe ertainean, bide horrek kalezulo batera eramaten ditu bai langileak, bai sozialdemokrazia bera. Kontraesan hori are ageriagoa da diru edapenaren kasuan. Talde sozialdemokrata askok edapenaren zenbatekoan jarri dute arreta, baina ez haren norabidean. Eta horrek ondorio larriak izan ditu. Praktikan, diru edapena baliabideak langileetatik eta ekonomia errealetik finantza sektorera eta korporazio handietara transferitzeko tresna bihurtu da hala ere, diru edapena tresna baliagarria izan daiteke. Ziklo ekonomikoak leuntzeko edo inbertsio produktiboa sustatzeko. Gakoa da nora bideratzen den. Edapenaren helmuga argi bereiztea ezinbestekoa da. Politika horiek interes orokorraren aldekoak diren ala elite korporatiboen interesen arabera kudeatzen diren ebaluatzeko. Azkenik, sozialdemokraziak ezin du alde batera utzi mendebaldeko ekonomiak jasaten duen gainzorpetzearen erronka estrategikoa. Lehenago edo geroago, Europak finantza berregituraketa edo despalankamendu sakon bati ekin beharko dio. Eta sozialdemokraziak lehenbaileen prestatu behar du. Prozesu hori soldatapeko langileen interesak babestuz eta ahalik eta modu bidezkoenean kudeatzeko. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua.